Zer naizen galdetu izan didatenetan, ez zait inoiz zalantzarik sortu egia esan. Erasmusera joan nintzen garaiak enduz. Poloniarrark nongoan nintzen galdetu zidanean, orduan bai, erantzunak korapilatzen zitzaidan, aitortu behar dut. Baina ez nortasun aldatzen zitzaidalako, baizik eta zaila delako Euskal Herritarra izatea zer den azaltzea, inoiz nazio txikituei buruz deus entzunez duen bati. Ados beraz, nik argi dut, euskalduna naiz. Eta ez naiz hartuko inkestetako erantzun aldrebes horien moduan, ea euskaldunago sentitzen naizen, ez dakiz zer baino, edo alderantziz. Euskaldun izatea ez da inoiz erraza izan. Ez gaituztelako bakean bizitzen uzten batez ere. Konkista badugu herriaren eta askatasunaren artean. Estatu imperialistenen arteko biren partetik datorrena gainera. Espainia eta Frantzia. Ukatu nahi duenari ere, bisaiaren parean jarriko zaizkie bi estatu inposatzaile. Estatu pandereta delako biren menpe bizitzea, nola daramagu? Ongi etorri, onkixin, saio honetara. Euskal Herria, gaur hitz egingo dugu oso guai bati buruz. Ikusten dezuenez azkat, gillotinatxo batzuk belarretako tzat, bakizu Maria Antonieta, ze ondo zerako gitapen honak, pailetatxo bat ere bai, bakizue joten naiz Andaluziako mezetara. Zer esan nahi du honek, gaur hitz egingo dugula, gure gai gustokonari buruz, nolabait, asko gustatzen zaigulako euskaldun horri buruz egitea. Hau da, Espainia eta Frantziak. Zelako eragina duten gugan, zelan segitzen garen horrekiko. Beraz, horretarako dauzkago bi gonbidatu oso espainolak, oso frantsesak, oso imperialistak beraiek. Bueno, ongi etorri, txalotxo bat, Bueno, ongi etorri Ostaitza, ongi etorri Josu, zer moduz? Bueno, lehenengo ingo duguna da, aurkeztu zuen burua, nork hasi nahi du? Bueno, bani esiko naiz. Kaixo Ostaitza. Ni Ostaitza naiz, oso espainola, eta gaur oso espainola naizenez, Espainiari buruz hitz egitera etorri naiz. Eta zati zara oso espainola? Gustatzen zaizkit, zezenak, mezetara joten naiz igandero, eta karo, esan zeniatenean, etorri nahi duzu Espainiari buruz hitz egitera? Noski. Nola ez? Nola esango diote ez? Horrelako aukera bati. Eta zu? Ni oso frantsesa eta espainola naiz. Igarran ez dakitza erik, baina bai, hori, ni Espainia arrestatuan eta Frantzia arrestatuan bizi naiz, eta bizi izan du naiz, eta hori, horregatik oso frantsesa eta oso espainola naiz. Mingarri izan da hori, ez dut Frantzia eta espainola bizi izan naiz, kemal. Bietan batera. Bietan batera, hori da gorroto asko batera, ez da? Bai, ez dakit, askotan gaurko saiora etorri baina lehen aste dintzenean pentsatzen zerreri bai dut nazka gehiago Frantziari, Espainiari oso zaila zen jakitea zerreri gehiago. Ez que erantzun zaila da, Oso zaila. Puta Espainia, nik la France ere aldi berean. Eta bakarriko katzearen, nungoak zarete gure audientziari azaldu bat zaie, Ni Donostiarra naiz. Eta ni Espainia arrestetan bakarrik bizi izan naiz. Eta zu nun bizi zara, nungoa zitza zure burua, apro komplikatuak jantzatzako galdera. Nik ez dakit nonga naizen, eta indiate galdera 1000 aldiz. Eta gaztaroan, 16 urte arte edo Hendaian bizitu izan naiz, baina beti lagunak eta dena lesakan ditun, eta gero lesakan bizi izan du naiz. Beraz ez dakit nongoa izan. Euskal Herrikoa? Nafar Lapurtarra. Hori da, Bidasoakoa. Bidasoakoa, ez dago, liburu bat dago, ez dago, Bidasoa aldea, Bidasoako ez dakit. Baina, Bidasoa... Zer ibaia, Bidasoa, Mugakoa. Bainatu nintzen, Bidasoan uda honetan. Baina, bastan ibaia izan da, bastan Bidasoa hori ez nekien. Bueno, oso ondo, ze pozazu egukitzen hemen. Baina, esan eta zozer ekarri zute, lan norbatek zozer ekarri du? Bai. Zer ekarri duzu? Deskribatu mesedez, Spotify erantzun denentzat, zer dakan guztet artean? Ez dakit. Ikusita Espainiako bandera zaharrean eta Frantziako ikurra baita oilar bat dela, edo txori bat. Bai. Hori, plastikozko txori Ikutu grazioso bat. Ai ama. Soinu egiten duen. Ai ama. Txori bat da. Aldezu berriro egin nahi badezue. Ez dako soinuena. Utziko dugu hemen, daukagun egurtxoan gainean, kaixo, nabez izen bat aliogu jarri.
Claro, ematen du baita ere, dago Frantzian marka hau Le Coq Sportif ere, dara Bai. kirol marka, ez? Ia. Eta egarran nahiko sartu dago iparraldeko jendean ere bai. Bai? Jendeak normal erabiltzen du. Oian, Bai, eta jende euskaldunak eta dena marka hori erabiltzen du, eta ez dakit. imperialismoan kutsu bat izango ote da. Bueno, Espainian ere agilutxoarekin nahiko zan konparatu bez. Oraindik Gasteizen dago agilutxoa. Ez dakit nozan, justizia jauregi gainean, ez? Bilbon ere bazegon, hain ala da, Moiua plazan, eta kendu intzuten. Kontua da, kendu zutela agilutxoa, baina zegoen Espainiako ikurra, Bai. eta hori ez zuten kendu, eta da, bueno, behin animalia zikin hori kentzen hasita, kendu dena, ez? Hori da, behin Mesedez, Bai, agintariak, espabilatu. baina ber, eske, ez eskatu aldiogu PNV-ri, EAJ-ari, esan nahet. Oso euskaldunak dira, bueno, hori da. Aberri egunean, eta alderdi egunean, eta listo, eta nahikoa Hori da. Eta hauteskunde baina lehen. Eta, Hori da, maskarillak ez, gero bai, gero ez. Bale, oso ondo, ze poza, metakagu oiarra. Aurrekoan ikasi nuen, Frankoren ikurra agilutxoana, errai katolikotatik datorrela, orduan ere Euskaldunen kontrakoa, errai katoliko zein zuten, Nafarroa konkistatu. Osea, supertristea. baina Espainiako edozein ikur da Euskaldunen aurkakoa. Hori da. Edozein, Bai, hori bai, bereziki, bai. baina edozein ikur da. Bai, eta frantzeko ere, osea, Bai, biak bai. automatikoki Hori da. kontrakoak. Bai, Hori egia da. esan bai. Orduan, askotan, hitz egin dugu ja, gorrotu dugula Frantz da Espainia, ez da. Zein da dakazun harremana Espainiarekin, zein da dakazuna Frantziarekin eta Espainiarekin, zein da daukaguna? Niri gustatzen zait ezberdintzea A ber, Espainia kontzeptua bera, bale. eta, bueno, ja esan dugu zer pentsatzen dugun horri buruz. Eta gero egia da, ezagutu dutela jende espainiarra, benetan oso jatorra dena, eta benetan saiatzen diala Euskal Herria zer den ulertzen, eta oso irikiak zentzu horretan, baina orduan pixkat kontraesan apur bat ere badago, eta gero azkenean, estatu honen menpe egonda, iristen dien zenbait erreferente eta, zakitu gustatu den hitza, baina, bueno, kontsumitzen dituzu edo ikusi egiten dituzu, eta horrek sekulako eragina dauka. Claro, osea, azkenean Gure egabe buruan. ez dakagunez gure erreferente propioa Hori da, askotan. hori da. Eta hori da azkenean erreferente horiek sartzen zaizkizu zure barruan zu konturatu gabe, zure zentzu komunean, eta orduan nahi gabe espainola izaten hasten zen. Bai, Eta hori da, bai. dagoen gauzarik tristena. Eta zuk, zer Bai. ustezu? Osea, nik uste baita izatak direla harreman oso onak, frantsesa edo espainola den jenderekin, baina ikusten duzu gero nola zure ingurukoa frantsesten eta espainoltzen den, eta ikusten duzu muga pasatuta dena frantses ez dagoela idatzea eta hola, baina eta nik uste ezin dela aguantatu gorrotoa ez sentitzen. Osea, Ados nago. nik muga pasata ja ikusten duenan dena gazteleraz edo dena frantsesez, osea, ja, odola hasten zait irakiten, eta ezin da aguantatu. Ez da, zu jun eta kartloiek apurtu ez da. Bai. Edo espray batekin tapatu. Ez dakit, baina, eta gero entzutu duzunan mundu guztia frantsesez edo espainolez, Hola, oka, zen azka. Bai, osea, ados nago. Nik uste dut ere azkenean, naizta desbertu behar diela jendea eta kontzeptua, baina aldi beran ere jendea askotan ezin dela oso desberdin du kontzeptutik, ze Espainiar asko ezagutu ditut, frantses asko ere bai, eta esan beharra daukat. Harremana eta Euskal ulertu dutenak direla laukatu. Bai, hor egia da, ados. Ni nire esperientziatik hitz egin dut, baina bai egia da batzuk ez dutela ulertzen eta ez dutela ulertu nahi ere, eta behik bizi diabeen mundu horretan eta listo. Eta zu zea beste espainol bat. Claro, eta askotan zan dute agian, ezkertiar espainola, baina esaen dan bezala, eskuindar frantses-espainol baten antzekona ezkertiar frantses-espainol bat. Ez dakit hori egia edo ez, baina nik egia esan, hola bizat askotan, askotan, ez dakit, esan, jo, nizu ezkertiarra frantsesa, eta gero nik esan Euskal Herria buruz, eta ez hori Frantzia da. Edo hori Espainia da, izan behar gara danak paniberikoak, edo jokizerako zerbait. Frantziako ezkertiar alderdiak askotan dira Euskal Herriaren kontrako gogorrenak edo. Bai. Beraiek aldarrikatzute denak garela berdinak, baina denak frantsesak eta denak hizkuntza berarekin eta denak berdinak.
egia da, egalite, liberté, egalite, fraternite, kontzeptu hori da, ez, dana gara berdinak. Bai, Frantziar iraultza izan zen nik uste euskaldunentzat kolperi gogorrena. Bai, tragedia bat. Meloi hori ireki behar dugu. Ze egia da, esan ez dut, arrazoi oso bakat, nik uste da oso garrantzitsua hitz egin dezagon, ze asko egiten da idealizatu iraultza frantsesa ez da. Baina Bai, eta gero azkena izan zen euskaldunen kontrakoa, iraultza guztiz burgesa eta bakarrik beraientzat izan zena. Bai. Eta azkenean eta gelditu da guri kontatzen ziguten lizeoan eta hola, gara historiko bat bezala oso importantea eta oso ona Frantziarentzat, eta azterketetan nik uste horrela saltzen dela ere bai, baina nik uste hor kritiko jokatu behar dela. Bai, hemen ere, Frantziako iraultza saltzen da, modernitatea etorri da ezakitze, baina ez da inoiz esaten euskaldunentzat hori zer izan zen. Benetan, eta gero askotan esaten da ere, Afrikako banaketa, hartu zituzten erregela bat eta ezakitze, eta laukiak egin zituzten, baina Frantzian banaketa igual egin zuten. Departamentuen hiriburura zaldiz egun batean iristeko moduan, eta hor bertan zauden kulturak hizkuntzak eta ez ziren kontuan hartu, esan nahi dut askotan Afrika, baina bira Frantziak zer egin zuen, bere lurralde propioan. Eta egiten duen, azken finan Frantziak darama aktiboki politika etnozida bat. Nik etnozidio ikasi nuen unibertsitatea eroitzen naiz, eta jartzen adibide bezala, Frantzia, eta egia eta linguizidioa ez, da politika bat nahi eta egina dagoena, kultura gutxitu guztiak, minorizatu guztiak akatzeko eta dana berrintzeko. Iraultza frantsesan azken unibertsalismo horrek da estatu bat, nazio bat, hizkuntza bat, orduan Frantziak eukizaken hizkuntza bakarra. Eta gainera lortu ederki Okzitandarrarekin edo beste herriekin. Inciso, hor dakago, Okzitaneko bandera ezakizuen entzat, ze polita. Baina bai, Okzitaniera gaur egun hitz egiten dute laukatuk. Milioiak, baina 20 milioien hartan milioi bat ez da, milioi bat ere esango nuke horako zerbait. Uste gutiago ere. Bai. Egia esan, eta ere esan genezake berdina nik uste karlistadekin, Isabel, liberalismoarekin, jaltzen zen liberalismoa zen Espainiarentzat progresista, baina liberalismoaren gatiken ez dizkiguten foruak ere. Horren azken hartan eta progresio horren izenean, gutxiengoen eskubideak eta hizkuntzak urratu. Bai, eta gero bai nire harritzen dit nola Voltaire eta olako pertsonaiak Frantzia mailan diren idoloak eta dira pertsona historiako importanteenetarikoak, eta ez dago inongo irizpide kritikorik orain kontra, eta ez dakit, hola lasai errean aipatzen dira, eta gero jakimarra beraiek burgesak zirela, eta beraiek bultzatu zuten iraultza frantsesa oso ongi, kendu zuten erregea eta nahi duzuena, baina gero jarri zutena. Bai, ez zela hobea. Berdina gatzen da ez dut errege katolikoekin ere Espainian. Eta kontua da, Espainiak ikusi zuela bizirauteko frantziar liberalismoa eta behar zuela, orduan saiatu zen kopiatzen, noski gaizki kopiatu zuen. Oso gaizki, dago, ez dago. Berandu eta gaizki beti bezala. Bai. Bueno, erain galetuko izan beste meloi bat, dala niri, hori gartzen zaianean bihotza sutan jartzen zaietan nahi etno baitakatu. Zer esaitzen duzu zutenean hemen Espainian edo hemen Frantzian, edo zu eusko frantsesa, zu eusko espainola, edo adibidez, edo jendeak ez dionean, biarretzera noa Frantziara. Neri 7 urte gutxigo bizitza gelditzen zaizkit hori entzuten duten bakoitzean. Edo katutxo bat hiltzen da, hori norbaitek esaten duen bakoitzean. Euskaldunen inguruan, nik uste iparraldeko euskaldunak ez dutela aipatzen hegoaldea Espainia bezala, baina hegoaldeko euskaldunek iparraldea Frantzia bezala. Zoritxarrez bai. Eta nire lagunak eta inguruko askok erretuen, goazen Hondartzara Endaiara erramearren edo askotan Frantzira edo Sarara ere bai Frantzira eta... Baina okerrena hori asko egiten dula jende euskaldunak. Ja. Ez da, benetan jende euskaldunak eta euskeraz bizi den jendeak egiten du hori. Eta nik ez dut ulertzen, ezin dut ulertu. Nik ere ulertu dezaket basko batek edo bask batek
hori izateaz azkenean ez dakite euskara, ez dakite bezia beste mundu paralelo batean, baina eske euskalduna norbaiteko izatea ez zait. Eske katu batez... Zure buruari harria gotatzea? Eta katu batez, 10.000 katu hiltzen dira usan amakabitzean. Ez bat aliz ez, nik hori ikusi ez dakit iparralde esan zu, ez baina eske egoalden da superoikoa. Norbait igo, biarritz, France, eta esan ez zu, botakaina ez. Bai. Baina, gero ere bai, nik uste iparraldekoa den jende ez euskalduna, hori ez dela konstante egoaldean badela jende euskaldun nahiko eta beraientzat da Espainia izango zen bezala Huesca edo Zaragoza. Flamenko tortilla tapas ole ez? Batzuk jakingo dute, ez dakit, Irunen igual badagoela zerbait euskalduna edo Bilbon edo, baina hortik harago, deus. Zuk esan dezuna flamenko tortilla sole eta Donostian Zara. Hortara doaz, erostea, arropa, eta Euskotren betetzea. Hori bakarrik egiten dute, Zarara. Zuzoaz Zarara eta dauzkazu bi jende mota. Edo Gipuzkoa probintziako jendea, eta horren entzuten da euskera, edo frantzesak. Egia da. Horren entzuten da frantzesa. Ez dago Donostiarrek. Egia, uste dute Donosti dela Zara. Egia, arrazoi. Ez que ez dakizu, larun batean Donostin egotea da, tortura, zentzuezu bakarrik frantzesa. Eta entzuetzak ez euskara, baina urkara euskatzen duzunak dira probintzietako jendea. Ez que ez da ez da Donostiko jendea askotan ere ez. Osa, da beretan etxigarria, nekagarria, nazkagarria dana, ez? Eta esan dezuna ere, asko netzakatak kontzientzia ez niri gerratu zait. Jun, ezakit, Baionara, duela gutxon zainet Baionara. Eta nire jun euskeraz, egunon, ez? Egunon, hau nahi dut. Eta hitz egin zuzenan gazteleraz. Eta nire gatzen naiz, eta esaten dut, nik euskeraz egitea, ez duzen nahi dakiela ez frantzesa. Nire hori askotan basatzen zait, supermerkatuetan da, endaien joten nahi zerbait erostera, hasi euskaraz hitz egiten eta erantzuta gazteleraz. Barkatu baina, nik frantzesez badakit. Ez behiazu euskaraz hitz egin frantzesez. Noski. Baina, ez da ideia hori, euskaraz egiten bali mazuk, espainola baina, ez da kontziente hemen euskara dela hizkuntza ere? Ez dakite, besteletzuten hori ingo, ez dakite. Ez dakite. Hori esaten zuen ere Ametsar Zaiusek, berari gertatu izan zaiola Baionan eta horrelako hirietan, eta benetan dela etxigarria, eta berak hori gertatzen zaitzaionan frantzesez egiten ziela. Ikusteko, bertan ere euskalduna bazteudela. Klaro, nik hori egiten eta adibidez. Hori da, nik beti, astatizkidan eran gaztela ez egiten, nik erantzuten frantzesez ikusteko. Ni bertakoa naizela eta euskaraz hitz egiten dut lehentasunez frantsesen aurretik. Noski, lehen hitza euskeraz, Euskal Herri osan, politika hori eramaten dezu, ez da? Nik ere Baina, adibidez, eta gero, zorbezak badazkaz, Baionan, batean euskeraz, ni orokorren nago, badakit orokorren ningo diatela gaztelera zuzenean, baina saiatzen naizala ere, eta zen zorbezak nagazkazu, baina esan dezuna, nik eta beti zuzenean, frantzesez erakusteko jendeak badakila frantzesez eta euskeraz, eta euskumertako hizkuntza dela kanpoko hizkuntza bat. Ez dakit, egoaldean nahi ez orakorik ez dakit, niri gatu zaiana izan da, hitz egin euskeraz muski zen eta inglesez erantzun. Nahiko larria da. Oso larria. Joten beste puntadas. Gero igual hori iparraldean entzen izan, hain arraroa. Ja, inglesez nire antzen eta baita nire iparraldean, nahian euskataz eta ingleseztan. Nik uste jende asko dagoela batez ere kostaldean ez dakiena euskara existitzen dela. Ez que zait hain larria, aldezun bizi beste mundu paralelo batean, ez? Bezaren lurralderekiko paralelo erabat. Ignorantzian edarki bizitzen da. Bai, kontuan nik uste dut, nik ere hori uste nuen jende hori paraleloki bizi zela, baina nik uste dut alderantziz dela, eta euskaldunak gehala mundu paralelo tristertan. Bizi gana gogo de azpian. Osa nahi dut, gauza beran gertatzen da, badago Bilbo inguruan eta zerola herri handietan, eta Donostinen seguro baietz, benetan bizi dena, Espainian, ez da Euskal Herrian bizi da Donostian, etxea dukalako, baina ez da koinolako harremanik errengo kulturarekin, ez ezer. Bai, egia esan, ariz nik ezagutzen jendea Bilbo handikoa ez dakina apenas euskeraz. Eta niri euskeraz galez, ikasi, gaztoreraz hauena, ikasi nuen eskolan eta agerek ezaten kaixo. Eta nik galetu, zer moduz parrandan? Eta azken naten tiendo, tia, ez dut ulertzen, eta nik, gauza bat, hau oso larria da. Eaen bintzat eskolan derrigorrezkoa da euskeraz ikastea. Eta gizten gara maia horietara, ez?
Hor igual eroi dago baita ere arazoa, jenderentzat euskara bakarrik da zure irakasleak bronka botatzen dizun hizkuntza. Bai. Eta horta zarago, ez dakit, sare sozialetan taula dena jaso ezkero gazteleraz, ikusizkero gaztelera dela atopedan hizkuntza eta euskara bakarrik hitz ditutela, ez dakit, los baskos edo... Bai, ez dakit. hori da. Benetan hitz egiteko bakarrik, konpromezu oso handia daukan jendeak, eta eskolan hitz egiten dena bakarrik, edo lan bat lortzeko behar dezun titulo bat ateratzeko hizkuntza hori. Eta hori, Claro, edo ez aparatzen bakarrik hitziten dela herri txikitan eta jende zalak. Nik uste, importanteena euskara salbatzeko dela hirietan normalizatzea eta gero jendeak segituko dela hiri handietako eredua. Hori da, hola izan behar da egia, haina jende gina hiren da bizi da, orduan ez dago besterik. Eta hori da, galdera super garrantzitsua bat egin zaitela, bentan hilala bizikoa. Zer provokatzen dizuete hori eta gorriak eta urdina txuri eta gorriak? Nik ez dut nioiz jantziko hori eta gorria, sekulan ez. Zain nazkagarria, horgatik katalanak mesedez, mertsan nahi zina da horrible. Bai, mesedez. Nik ezin dut, zu bezala. Hori eta gorria batera katutxo bat hiltzen da. Hori norbaitek jazten duen bakoitzean, mesedez. Ezin ditut batera ikusi, Oksitaniako bandera ere oso polita, baina berze kombinazio da hori mesedez. A ber. Nire pasatzen zait, gorria, txuria eta urdinarekin, badez, Holandako bandera ikusten duan aldiro, etorren zait beti frantziakoa eta hola. Eta gero horia eta gorriarekin, adibidez, Ernaiek aurkeztu du orain kartel bat bere udaberriko ekimenekoa. Bai, ikusi dut. Eta gorria eta horia da Nafarroko katengatik. Claro, baina eski azeko hori txusiak. Niri gustatu zait. Claro, eski Nafarra, esakan bizi bazea, claro, desberdina, kontzeptu desberdina. Baina nik uste dut, dakit, eski, orokorrean ez dut, ja automatiko, ez dut zu jarriko bi koloriek elkarrekin nik uste dut. Ezin da, barru-barrutik ateratzen den zerbait da. Hori da. Ez dakit, nik ikusizkero hiru raia horiek, ez dakit, atzera egiten dut, ez? Atzo gelditu nintzen Lesakako udaletxoari begira, igual minutu bat, harrikoa. Zaiten du bandera horrekor. Ni uste kolore kombinaketa polita dela. Bueno. Ni ez dago gatoz, baina, iritziak, bakigu bez... Hori aitortzea gogorra da, kolore kombinaketa. Claro, eski Nafarroko bandera da oso asunto txongoan ikuste dut. Bai, eski horre espainolak ondo jokatu dute eta apropiatu dituzte katalanen eta euskaldunen berezko koloreak. Hori da. Eta, kontrako diskursotik jun daiteke. Bale, eta aiz, nik alet onartu Samantha Hudson aiz ikusten jantzita por Espainia kantan, Espainiako banderekin ze badakit dela nahi egindako zerbait. Zuek ze erreferente gustoko dituzu Frantziatik edo Espainiatik, edo uste zuen onuragarriak direla. Nik izango nuke Samantha Hudson. Nik adibidez Samantha Hudson orain atera du kanta por Espainia, ematen duen bere propagandari gara daiten. Bai. Eta hasieran gustatzen zitzaiten, baina gero esan nuen. Eski Espainia gehiagetan errepikatzen du, orduan ezin zait gustatu. Eski ezin dut. Eta bai, olako referentak ondo da, baina aldi berean uste dut, arriskuilu xamarrak ere izan daitezkela. Jendea aiai begirazten delako, eta agian behar dena da Euskal Herriko benetak erreferenteak sortzea. Gero egia da, badaudela pare bat horrela pertsona izan daitezkenak erreferente, baina inork ez die kasurik egiten. Bai. Arrazo, arrizkutsua. Ni bedo Frantzia gauza hon bat egin badu da, gozotegia, gozogintza, ekarri du mantekila, ez dakit ados dauden. Bueno, hori mundu guztiera zabaldu du. Bai, baina badago alde handi bat, hegoaldeko gozotegita eta iparraldeko gozotegin artean, Hegoaldeko okindegietan ez tegite gogirik egiten. Adibidez, bira. Kriston diferentzia da, baina ikara errizkoa da. Bai, eske juten zea, eske du importa, endaian bertan zoaz, eta kruasan bat jatzen duzu, eta ze goxua. Bai, edo ogi bat, edo olako barra bat, izan endaian edo Irunen, dago, kriston aldea. Bai, hor ikusi izakegu zerako aldea, bendan, imperialismo hori nola jokatu du. Nik hori entzun dut ere jogurrekin. Hango Frantziako jogurrak asko zobeak direla. Ez dakit egia den. Supermerkatukoek, berdin nintzen dira.
Nik egia esan nire jogurt guztokona munduan frantzesa da Mami Nova, superona, hemen ez da. Ez ez duguenaga probatu. Ja, bai, probatu. Hori gaina euskalduna da, euskalduna referenteak behar ditugu. Arrazoi behar ditugu. Mesedez. Bueno, orduan egingo genuke, laburtu, imperialismo espainola, frantzesa eta zer egin behar dugu horren kontra, zer behar dugu batasuna euskaldunok, zaila da. Ez da, nik uste elkartu behar garela askoz gehiago euskaldunak, bai hegoaldekoak eta iparraldekoak. Gero ere antzi behar dira nik uste hegoalde eta iparralde termino, eta batez ere iparraldera begira, ze iparraldea oso anitza da, eta askotan pentsatzen da Siberuko eskina batekoak eta Saharakoak berdina direla eta dago mundu bat, arabar bat eta Gipuzkoar bat bezala. Bai. Eta nik uste holako pentsamenduak hautsi beharrela, iparraldeko guztiak ez dute U egiten, ez dakit. Claro, bai, ez dute egiten olako tontakeriak azkenean diela topikoak, ez da? Bai, eta nik uste hegoaldeko jendeak gehiago ezagutu behar duela iparraldea eta horrela ere euskaldunduko dela iparraldea. Bale, erabat ados nago zurekin, gehiago informatu behar gara, egia esan? Bai, nire bai egia esan. Zuk zazera kaso esateko? Egia esan imperialismoa, nik uste lehen imperialismoa zela oso zuzena, Bai. baina orain bihurtu da sutiagoa eta horri aurre egita zailagoa da. Zeharkakoa darako. Hori da, kontu egian, Frantziakoa gogorragoa da euskararen kontra zuzenean, baina Espainiar imperialismoak ikasi du nola jokatu eta orain zailagoa da ikustea. Ja. Eta orduan, benetan adi ibili behar da, oso zaila da, adi, bai. Orduan egin bezakegu bi terminotan, bat iparralde mesez utzi ezagun bat bezala hartzeari, Siberuko bat esak bezu dara, bai unakabo bezala eta joko izu, eta normala. Eta adi egon behar gara zartuko imperialismoi eta egin behar dugu etengabe galdetu gure buruari gatzen dana apur bat, ezta? Hori dan, bai. Bai. Eta gure Euskal Herria askatuta. Bueno, eskerrik asko, gonbidatu ederrak izan zarete, eta gorrotu dugu Frantzia eta Espainia, eta hola izan bat goitzateke, eta gora Euskal Herria. Bai, gora. Bueno, eskerrik asko agur! Bai.